Eduki behar beldurrik, ez antsiedaderik, ez ezer. Bakarrik eduki behar dugu respetua. Respetua, areri on bat etorriko da, beharrean baita ere, gu daukagun behar, helburu ezberdina, baina beharra berdina. Partidu hauetan ez da askotan motivaziorik eduki behar, partiduak berak asko ematen dizu. Jendeak gogo askorekin dago. Izango da partidu bat nik uste dut oso itxia, borrokatua eta oso berezia. Ezin dugu sailkapenari begiratu zer emaitza izango den jakitzeko. Ipuruako partida klasiko bat izango dela iruditzen zait, bi taldeak asko jokatzen eta lehiakorra oso. Irabazi ezkero, gauzak dezente hobetuko zaizkigunaren sentsazioa daukat. Hauek ere disfrutatu behar dira, bestela beti gaude larri. Jeitxieragatik gaudenean, larri. Ez daki gaudenean beste goraten, larri. Igotzeko gaudenean, larri. Beti larri, guazen disfrutatzera. Oso gogotsu gaude, ez partiduagatik bakarrik. Helburua garbia da eta gainera emaitza on batetik gatoz.